Zazpi kaleetako Bilbo, Botxoa, 19. mendeko azken urteetako eta 20. mendeko lehen erdialdeko pertsona pintoreskoen bitartez ikusia. Horixe guztia da Kultura Foru Diputatua eta Euskal Museoko Patronatuko presidentea den Miren Josune Aristondok aurkeztu duen erakusketan ikus daitekena. Bilboko Euskal Museoak otsailaren 24 arte aurkezten du Bizkaiko entzutetxuen galeria pertsonaia herrikoiak erakusketa. Bertan, eguneroko bizitzan presentzia publikoa izan zuten gizon eta emakumeei buruz olioz egindako erretratuen aukeraketa bat biltzen da. Jatorriz, bilduma 229 kuadro zegoen osatuta. Erretratuen kopuru handia denez, museoak zenbait multzotan erakustea erabaki du. Eta hauxe da lehenengoa, kalekume eta pertsona herrikoiei eskainitakoa. Ez ziren pertsona izugarri ospetsuak, ez bereziki garrantzitsuak. Espada, simpatikoak, atseginak, aseriak. Horien artean, Lasañuda, Jose Luis Pitarque, Felix Unamuno, Jaime Selvi edo Patxote. Lehenengo erakusketa hau 45 lanez dago osatuta.